iragarri bezala, Xabier Mendigurenekin nago orain. Euskal literatura jarraitzen dutenentzat dugunontzat aurkezpen handirik beharreztuen norbait zarazu, Xabier. Urte asko literaturari lotuta, idazten eta editore, eta hain zuzen ere, Lutxo Egiak ari horretatik utzi dit zuretzako galdera bat, eta hortzik hasiko naiz. Urte asko daramatzazu editore lanetan, eta Lutxok esaten zidan literatura idazteko moduak eta aldatuko ziren moduan, editorearen eta idazlearen arteko harremanak ere urte guzti hauetan aldatuko zirela. Eta iazuk nola bizi izan dituzun harreman horien aldaketak baldin eta aldatu badira edo nola garatu diren idazle eta editore arteko harreman horiek. Sekula ez dut horretaz gehiagik pentsatu, baina orain pentsatzen jarrita aldatu dira bai, gizartean harremantzeko moduak aldatu diren neurrian, baina ez gehiegi, esan nahi dut. Ni lanean hasi nintzenean edizio lanetan, izan zen 88ko hasieran, beraz 30 urte baino gehiago pasatu dira. Eta garai hartan ez zegoen oraindik internetik edo ez zegoen zabalduta behintzat, ez zegoen e-mailik, ez zegoen WhatsAppik, eta orduan askotan gutunak idazten ziren, eta jendeak oraindik idazmakinan idazten zuen eta bidaltzen zuen, idazmakinan egindakoa fotokopiak egin eta bidaltzen zizkion editoreari, eta erantzuna ere, gutunez izaten zen askotan, eta telefonoz deitzekotan ere, etxetik etxera izaten ziren deiak, ezta. Horretan adibidez aldaketa nabarmena izan da. Baina funtsean, nik uste dela konfiantzazko harreman bat eta alkarri laguntzekoa, gauzak ondo doazenean, esan nahi dut, testu batek konbentzitzen ez gaituenean, orduan ezezkoa eman behar da, eta hori lehen orain bezain mingarria da bi aldeentzat, ezezkoa jasotzen duenarentzat eta eman behar duenarentzat ere. Alde horretatik editoreak eman beharko dio bere buruari zilegitasun bat, edo erabaki horiek hartzea ez da oso erraza izango hasiera batean, ez? Ez hasieran eta orain ere ez esango nuke, niretzat behintzat, Zaizu inoiz gertatu parkatu moztea pentsatzea, ni nor naiz esateko honek balio duen edo ez, edo erabakitzeko edo hor, ahalduntze bat ez duzu egin urte guzti hauetan? Bai, nik uste ahalduntzea egin nuela hasieran oso errez, oso lotxaga nintzelako. Eta orain, esango nuke apalagoa naizela, eta orduan beste modu batera egiten dudala, eta guain ahalduntzea ez dakit urteek eman didaten, edo nire lekua onartzeak besterik gabe, ezta? Bere on eta gaitzekin, eta bere ahulgune eta indarguneekin. Eta editore lan horretan, zu Xabier da beti, baina liburu bat edo proposamen bat iristen zaizunean, beste begi batzuekin ere irakurri beharko duzu, zureetatik aparte gauza orokorragoei begira. Hori urteekin lortzen den gauza bat da, edo hasieratik argi zenuen zein den? Uste dut nire kasuan oso goiz hasi nintzen ni liburuak idazten, idazle moduan, ni idazle lehenago hasi nintzen editore, baina naiz eta editore ere oso gazte hasi, ezta? Eta liburuen kritika ere egiten oso gazte hasi nintzen, eta liburuen kritikak publikatzen. Ez dakit goiztiarregi izan zen, baina goiz behintzat. Eta orduan uste dut beti jakin dudala, editore lanetan ez nagoela nire gustoa ezartzeko edo inori inposatzeko, ezta? Orduan jakin behar duzu, hau niri asko gustatzen zait, edo ez zait gustatzen, baina ikuspuntu orokor batetik, gure kulturari begira, gure literaturari, gure sistema literarioari edo irakurlegoari funtzio bat betetzen du, leku bat betetzen du edo ez, eta orokortasuna beti eduki dut, saiatzen naiz beti, edukitzen barruan sartuta. Kuriosoa da, zuk esan duzu, idazten hasi zinela editore baino lehen, Lutxoren galdera edizioari lotuta egon da, eta ni ere gai horrekin hasi naiz, Xabier idazle, Xabier editore, zenbateraino estali du editoreak idazlea edo ez du estali? Segurazko bai, estali du, baina ez daukat damurik. Esan dut, gure kulturgintzan hutsune asko ditugu eta gabezia asko eta kulturgileak oso egoera prekarioan egoten dira.
baina arlo asko ezagutzen ditut eta esango nuke okerrena, pobreena eta eskasena sortzaileentzat literatura dela. Hala, nik soldata bat daukat editore moduan, baina idazleek ez dute, onenek ere ez daukate soldata bat, eta onenek lortzen dute idaztetik bizitzea, baina ez bere liburuen salmentatik, baizik eta artikuluak idazten dituztelako etengabe baterako eta besterako, hitzaldiak ematen dabiltzalako batean eta bestean, eta horrela ez da. Apur bat titiritero moduan, edo bertsolariak ibiltzen zareten moduan, ez da, baina ez idazlearen berezko lana dan novelak edo poesia, edo saiakerak, edo ipuinak, edo idazteak horretatik, ez da. Orduan, nik inoiz ez diot nire buruari planteatu idazle profesionala izaterik edo, eta alde horretatik editore izateko aukera etorri zitzaidanean, aukera politia izan zen, neurri batean gustatzen zitzaidan eta ustez ondo egiten nekien zerbait irakurtzea, testuak hobetzea, txukuntzea, orraztea, zuzentzea, hori egiteko besteen lanekin. Sortzaileen bizi baldintzak edo soldata eta aipatu duzula hor, egia da sortzaile horieten gabe galdetzen digute Euskal Herrian, ez da, ia gure sormenetik bizitzea posible den, edo ez den, zergaitik egiten ditugun hainbeste gauza. Nik ez dakit zure kasuan literaturatik bizi zaren, baina neurri baten literaturarentzat bai, Xabier, zure ogibidea literaturari lotuta dago, eta bizibidea edo beste arlo ardatz bat ere literaturari lotuta dago. Aukerakoa izan da, edo horrela gertatu da, eta horrela bizi izan, horrela gertatu da, baina bestela nahi izan banu ere, izan beharko nintzen, irakasle, itzultzaile, kazetari, horrelako zerbait, eta denbora librean idaztera dedikatu, ezta. Nik berez ez dut, lehen esan dizuan bezala, profesionalki idazle izateko ambiziorik edo gogondirik ere ez dut izan zen. Horrek behartzen zaitu baita ere, gogorik ez daukasunean ere, idaztera zure lanbidea dalako eta egin behar duzulako, ezta? Eta nahiago izan dut beti, inspirazioa edo gogoa edo zerbait esateko nahia edo beharra datorrenean horretara jartzea, ezta? Momentu honetan adibidez, denbora desente daramat, aurrentzako gauzaren bat edo idatzi dut, baina helduentzako ez. Liburu asko idatzi dut urteetan, nik uste irakurleak ez dakit nazkatuta dauzkadan, edo aspertuta, baina aseta hori behintzat, eta ez dut uste inor sentitu duen zen urte Xabierren libururik irakurri gabe, baina momentu honetan alaxenago idatzi gabe, eta ez dut hola sentitzen barruan, halako har bat esaten didana berriz jarri beharko nuke, etortzen banean etorriko da. Eta jarriko zala berriz? Espero dut, eta etortzen ez bada, ez da ez da pasatzen. Aurrentzako idatzi duzula esan duzu, akaso nire irudipina izango da, baina askotan literaturan ere lehengusu handiak eta txikiak egoten dira, ez? Eta zure kasuan nobelak idatzi dituzu, ipuin bildumak edo helduentzako bildumak ere bai, baina gero aur eta gazte literaturan idatzi duzu eta antzerkia ere bai. Ez dira hain arlo popularrak edo jendearen gana hainbeste iristen diren arloak edo gutxiagotzat hartu izan dira askotan, eta zu horietan ere eroso moduan edo ibili zara, ez? Zure lana handia beste arlo horietan argitaratu da. Ikusi duzu entzuleen partetik diferentziarik argitaratu duzunean nobela bat, edo antzerkia, edo mugitu dena bezberdin. Bakoitzak bere zirkuitoa du, ezta? Helduen literaturak bere lekua ditu, bere oihartzuna, komunikabideetan, irakurle txakoetan, eta bar. Haur literatura ez da plaza horietan agertzen, ez da? Baina behar bada deitzen dizute eskolaren batetik hitzaldi bat ematera joateko, eta badute gauza bat ona aurrek hartzaile moduan, eta da oso gardenak direla, ez dute nola esan nuke komenientziaren edo posturaren filtro. Horrez nahi du, helduak askotan sentitzen ez dituzen gauzak esaten dituztela ondo gelditzeko idazlearekin. Baina ez bakarrik idazlearekin, bizitza normalean ere bai. Zuri etortzen zaizu zure koinata bat soportatzen ez duzuna, baina bi musu ematen dizkezu eta galdetzen dizkezu. Hori, neure baten hipokresiaren eta eziera onaren artean marra fin badago, ezta? Eta zibilizazioa dakarrena.
esan nahi dut nuena zen, umeak filtro hori gabe, oso bastak garden adierazten dizute, asko gustatu zaila liburua, edo ez zaiela gustatu, ezta? Eta hori oso polita da. Ez dut hitz egingo Xabier Mendiguren gainean idazle bezala, hitz egingo dut editore bezala. 6 liburu atera ditut elkarren, eta esan nahi dut, editoreekin esperientzia luze samarra izan dudala, denetarik ezagutu ditut, bai hemen Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo ere. Eta zenbaitetan editoreak mugatu dira aldaketa formal batzuk egitera, atera dute nik bialdu dudan bezala, eta gero letra tipoa edo bibliografia eranzteko modua ero hor egin dituzte aldaketa batzuk, baina besterik ez. Eta aldiz, izan dira 3 editore asko lagundu nautenak, eta kronologikoki esateko bat izan da Ignacio Mujika Iraola, nik ezagutu nuenean Alberdanian zegoen, orain Ereinen dago. Bigarrena izan da Xabier Mendiguren, lehen eta orain elkarren dagoena, eta hirugarrena izan da Euskal Herriko Unibertsitateko editorialeko Jesus Mari Makasaga. 3 lagun horiekin asko ikasi dut, eta 3 lagun horiek asko hobetu dutenik egindako lana. Eta zer da editore baten lana? Goitik bera irakurtzea, eta gero goitik bera zuzentzea, ezta? Batzutan, esan izan didate, kentzeko gauza batzuk, harira ez etozelako edo aspergarri egite zutelako. Beste batzutan kontrakoa esan didate, gehitzeko zerbait, konzeptuako argiago azaltzeko edo adibidea jartzeko. Beste batzuetan, esan didate, badirela liburu batzuk edo artikulu batzuk gai horretaz ari direnak eta komeni zaidala hori irakurtzea. Eta gero jakina egin dituzte ohar estilistikoak, hitz bat asko erabiltzen dudala, da mugatu behar dudala, edo hitz bat desegoki erabiltzen dudala, edo hitz bat desegoki idazten dudala, baditu dala ortografia akatsak eta holako gauzak. Esan nahi dudana da, editorearen lana ez dugula behar bezala baloratzen. Askotan, ez gara konturatzen editorea dagoenik ere, irakurtzen dugunean novela bat, pentsatzen dugu hori idazleak idatzi duela eta dena dela bere meritua, ezta? Baina gauzak ez direla horrela izaten. Askotan idazleak berak pasatzen die zenbait laguni, irakur dezaten eta kritikak egin ditzaten, eta gero dago editorearen lana. Eta nik uste dut, nire kasuan behintzatola gertatu da, editore batzuek asko lagundu naute eta asko hobetu dute nik hasieran egindako lana. Esan behar dut ere, batzutan, editorearen lana eskertxarrekoa izaten dela. Badaudelako pertsona batzuk uste dutenak, berak idatzitakoa ezin dela aldatu. Hori dela sormen lan bat eta hori autoreak egin duen bezala utzi behar dela. Eta hori gertatzen da ez bakarrik idazleekin, gertatzen da arkitekto, eskultore, musiko edo pintore edo era guztietako, esparru guztietako jentearekin, ezta? Pentsatzen dute haiek sortutako lana bere horretan utzi behar dela. Eta nik uste dut, ez gauza batzuk errespetatu behar dira, ideologia edo dena delakoa, baina gero beti egoten da zertan hobetua eta zertan aldatua. Antzerkia ere aipatu duzu, eta antzerkia da antzestu ezkero oso gauza potentea, normalen idazleok ez dugu sentitzen aldi bereko feedbackik, ez da, idazten dugu, eta gure testu hori norbaitek irakurriko du bere etxeko bakardadean handik 6 hilabetera edo 6 urtera. Hori oso ederra da, baina aldi berean ez duzu jasotzen idazle moduan bestearen erantzuna edo ez aldi berean edo ez batean, ez da. Eta antzerkian berriz bai, ez da, zure idatzitako testu bat aktore honek eta zuzendari trebe batek gorpuztuta ikusten duzunean asko irabazten du testu horrek, indarra hartzen du eta magikoa da hori, ez da. Baina testuak edatzen denean paperean, pixka tristea izaten da horren bizitza. Ez du irakurle askorik izaten, antzerki moduan, eta noski ez badu lortzen jauzi hori egitea, pixka bat hila bezala geratzen da. Testua ez da testu izateko jaio normalean antzerkia idazten dugunean. Izaten da, ernamuin bat, hazi bat, gero hortik beste landare bat hazi dadin.
eta gertatu izan zaizu, duela 20-hogeita piku urte idatzetako gauzak gerora hamarkada beranduago eta taularatzea. Idazle bat horren zain dago, edo momentu baten amore ematen da norbere antzeslan bat taularatuko ote den, edo ez? Danetik izango da. Hau da, nik uste, apur bat ekinagoa izan banintz, testu bat idatzi dudan bakoitzan saietu beharko nukela, harremanetan jartzen ezagutzen ditudan antzezleekin, eta haiei bidaltzen, eta ikustenean baten bat animatzen dan, eta baina, bueno, lotxate xamarra naiz olako neure burua promozionatzeko, eta ez naiz saiatu horretan, ez da? Orduan, testu ateratzen dut eta geratzen ez, bueno, ea hori hartzen, ez dakit botilako mezua bidaltzen duen naufragoa bezala, ea noizbait etortzen den erantzunen bat, ez da? Eta gehienetan ez da etortzen, baina etortzen denean sorpresa ez etortzen da, eta poz handia hartzen duzu. Eta batzutan, izaten da handik urtetara, gogoratzen ez nire hora bat, publikoari gorrotu izeneko bat. Bai, Ander Lipusek eta egin. Baina hori nik idatzi nuenetik, Ander Lipusek taularatu zuen arte, igual pasatu ziren 20 urte. Orduan nik hori noizbait idatzi nuen, gainera oso gaztean nintzela, 23 urte, 24, edolako zerbait, ez da. Eta, bueno, nirenik potente erutu zitzaidan, pixkate ausarta, edo transgresorea, edo orduan abanguardiako izan izan zerbait. Baina, bueno, bere garaian, pasatu zen oharkabean esan nuen, baina, bueno, sari bat eduki zuen, Euskaltzaindiarena gainera, eta, bueno, publikatu zen, horrebestez pozik esan beharko nuke. Eta gero handik urtetara, esan dut, baina alako zerbait izango zen, ez dakitzen bat, Ander Lipusek deitu zian, norbait gomendatu ziola, erako ezuela, eta iruditu zitzaiola aproposa zala berak egiten zuen antzerki molderago, eta izan zen izugarrizko sortea, ez da, horretatik. Antzerkia, pentsatzen jartzen nahiz, antzerkia idazterakoan, edo zelan aukeratu dezake norbaitek buruan daukan historia hori, antzesteko dela, novela bat dela, besterik gabe kontatuko den historia bat, zelan pentsatzen duzu, hau taula baten ikusten dut. Bisualizatu daiteken gauza bada? Igual bai, nik uste modu naturalean datorrela, ez dakit, ni zuri galdetuko izut. Zuri librean jartzen ematen dizute, eta kantatzeko, eta buruan daukazu ideia bat, eta ikusten duzu, hau ingo dut 8ko txiki bat, edo 10ko handi bat, edo... Erabaki teknikoa da. Batetik instintuak esaten dizu, baina bestetik teknikoa da. Eta segun ze erabaki hartzen duzu modu batera edo bestera landuko duzu. Eta gai batek ematen du gehiago modu batera lantzeko eta edo beste modu batera. Baina adibidez, nik galdetzen duzula egia da, gauza batzuk bisualizatzen ditut momentu batzutan, ez? Gai bat entzuten dut eta ikusten dut eszena bat nire buruan. Orduan oso argi daukat zer behar dudan eszena hori, ze gauza tekniko behar dudan eszena hori garatzeko. Orduan horregaitik galdetzen dizunzuk bisualki, zure ideia hori garatzeko ze estilo, genero behar duzu. Idazleen artean ez antzerki idazle, fikzioz idazleak oroar, ipuin bat edo novela bat edo idazten dutenenik asko hitz egiten dut idazleekin. Eta honetaz ere bai, eta batzuk abiatzen dira asko eszena bisual batetik, ezta? Ikusten dute adibidez, gero Karmele Jaio hori egin behar omen diote elkarrizketa, eta bere azkeneko liburuan, Aitaren etxean, behar esan zen, nik hasieran neukan sukalde berri bat eta kafetera zahar bat. Ondo enkajatzen ez duen zerbait, ez da? Eta irudi horretatik tiraka hasi nintzen historia bat sortzen eta historia bat garatzen. Orduan, idazle batzuk, edo liburu batzuetan behintzat, irudi batetik abiatzen dira. Beste batzuetan izan daiteke ideia batetik, edo hitz batzuen soinu, fonetika eta estetikatik, ezta? Egia da, antzerkia egiten duzunean, hitzak ez direla nahikoa, da. Imaginatu behar dituzu mugimenduan personaia batzuk, eta aktore batzuk hori egingo dutenak, eta ezta? Orduan bien arteko kombinazio bat izango da, segurez. Eta ondo ateratzen denean, eta taularatzen denean, orgasmikoa izango da, ez? Helduko da bere gailurrera. Ondo egiten bali baute, bai,
niri tokatu izan zait, hasieran antzerkia idatzi eta antzerki talde amateur batzuek gauzatzea egitea nire obra horiek, eta emaitzarekin oso pozik ni ez, baina eskertuta bai ali berean, ez da? Antzerki talde amateur bat, gauzak hobeto edo txartoago, baina bere borondate hon guztiarekin egiten dute, ez da? Orduan, nik esaten, uste dut ez naizela oso trebea antzerki idazten zen, emaitza behintzat ez nagoen nire gogo betekoa izan. Eta gero aldiz, profesionalek egitea, haiek jakin dute transformatzen, eta igual hobetu dituzte nire testuak, ez da? Eta orduan oso bestelako impresioa jasotzea. Antzerkia sari gara, interesatzen zaidan gai badelako, baina egia da... Zuk ere egin duzu? Bai, baina... Musika eta ibarruriko. Bai, baina gurea bai dela oso gauza amateurra, Eta, klaro, nik guk horri idazten dugun antzerkia da emakume horiengan pentsatuta. Beraiek egingo lituzketen pertsonaientzat. Gure muga eta gure aukera guztiak gorpuztuta daude. Orduan, sormen prozesua abiatzen da pertsonetatik, historia batetik edo baino gehiago. Baina esperientzia polita izan da. Kontua da orain, jarri diguten ezakit garai honetan edo gauza guztiak aldatu diren honetan, plaza desagertu da, aretoak desagertu dira, eta antzerkia sari gara. Niri gustatzen zaidan arlo bat delako, baina aldi berean igual errezen gelditu zaigun arlo literarioa irakurtzea da, irakurri daiteken zerbait, honen noiz arte iraungo du. Nik espero dut bukatzea, ez da, bizitza publikoa eta plaza berreskuratzea. Ez dakitenek esango digute, edo gizarte moduan erabakiak hartzen joango gara, edo arrisku maila bat asumitu beharko dugu, ez dakit, baina betirako ezin da bizi plazarik gabe. Honela aurkezten du bere burua Xabier Mendiguren Elizegik Nire uste arroan izenako bere blogean. Xabier Mendiguren Elizegik dut izena. Beasaine jaio nintzen 1974an. Filologoa naiz formazioz, editorea ofizioz, irakurlea afizioz, idazlea bokazioz, berritxua bizioz, euskalduna bedeinkazioz edo madarikazioz. Lagunen eskaerei ezetz esaten jakinez, eta blog honetan idazten hasi naizen ezkero, ea gauza naizen, egunen arian nire giza kondizio horien inguruan bururatzen zaizkidanak kontatzeko. Eta ezin zaio ukatu idazten duela, eta ez blogerako bakarrik. Baita narrazioak, novelak, haur eta gazte literatura, antologia, antzerkia, kronika, artikuluak eta autobiografia bat. Guztira, 72 lan ditu zerrendatuta Wikipediak. Zerrenda horren arabera, zaharrenak publikoari gorroto antzezlana eta ez ditxuk pirata izan nahi du haurrentzako narrazioak dira. 1977koak biak. Berriena berriz, zu entzuteko gaude, 3 ipuin biltzen ditun triptikoa da, 2018an argitaratutakoa. Tartean, 31 urte igaro dira, eta bat gehiago 32, daramatza elkarren editore lanetan. Kontatu izan duenez, txikitan futbolari izan nahi omen zuen, baina ez zuen doain berezirik horretarako, bai ordea marrazketarako, behintzat jarduera hori txalotzen omen zioten. 14 urte zituela dena den, irakurtzen hasi zen, eta irakurketek eta letrek lekua hartuz ahala marrazketa alboratzen joan zen. Geroztik, letrazalea, letragilea eta letragidaria da. Baita pertsonaia literarioa ere, izan ere, zuzenean edota zeharka, Aitor Aranaren editorea antzezlanean eta Urra Palategiren Gora gure gauzak ezea eta Kevin Herediaren hor zaude Kevin eleberrietan azaltzen da Mendiguren. Bestelakoan, erraza da ezurraragizko Mendigurenekin topo egitea literaturarekin zein kulturaren beste adierazpenekin lotutako ekimenetan. Eta Twitter sare sozialean ere badabi, hasieran baino askoz ere txio gutxiago botatzen dituen arren gaur egun. Hori bai, lehen eta orain, euskeraz dira guztiak. Eta azkenak behintzat, liburuekin edo hitzarekin dute zerikusia. Profileko azalpenean beraz, 2 hitz baino ez ditu. Idazlea eta editorea, bai horixe.
dakit zuri gertatuko zitzaizun, baina inguruan galdetu dut bertsolarien artean eta holan iritzi zabaldu bat egon da, ezta? Itxialdia sortzeko oso garai aproposa dela, eta ideia berriak landuko genituela, eta teknika berriak, eta ez dakit pentsatzen duzun benetan baldintza sozialik egon den sortzeko, idazteko edo norbere gauzak plazaratzeko itxialdi garai honetan. Plazaratzeko ez hainbeste, sortzeko pertsona bakoitzaren arabera. Niri idazle batzuk bai sortu dute eta iritsi zait, hainbat original iritsi zaizkigulako garai honetan amaituak edo garai honetan sortuak, ezta? Orduan batzuek aurkitu dituzte baldintza egokiak. Eta beste batzuk, edo psikologikoki bortitzegi egin zaielako, edo etxeko giroa aproposa etzalako, edo esan izan didate, oso urduri egon direla, ezin egon batean, eta ez dutela ezertarako girorik aurkitu. Orduan esan ezakegu itxialdia eta gero ere usta badatorrela? Bai. Hori adibidez, oin dela, ez dakit, 2007an edo krisi hasi zanean, krisi ekonomikoaren beherakada handi hori, gure kasuan irakurtzeko ohituren aldaketarekin bat etorri zana. Esan dute, jendeak ja ez du hainbesteko ohiturarik testu luzeak irakurtzeko, ezik testu laburrak, ezta, mobileko pantailan daudenak, asko irakurtzen du, baina ez testu luzeak, ezta. Orduan, bi krisi horiek batera etorri ziren eta salmenten beherakada bat etorri da, krisiaren erdi gainditze honetan ere asko goratu ez dana, ezta. Orduan, gure sektoreak esan edut, ez dakit gorriak ikusten ari da, baina behintzat ez du bizi aparraldirik. Esan nahi nuena zen, krisi horretan ere sormena ez da egon krisian. Esan dute, idazlek segitu dute sortzen. Azken batean, badago zerbait eramaten gaituena kantatzera, antzestera edo historia kontatzera. Oso berezkoa dugu gizakiok, historia kontatzea, historia entzutea, segurazko kobarzuloetan, santimaminen ere, persona batzuk bizi ziren, ipuin antzeko batzuk, gaur mito deitzen digunak, edo asmatuko zituzten, eta egongo zen baten bat, trebezia zeukana, berbalapikoa zalako, edo dana eta beste batzuk liburatuta entzungo zioten, idazketa asmatu horretik ere. Azken batean horren jarraipena gara. Eta posible da gure batean libururik ez egotea, edo paperezko libururik ez egotea, ez dakit, eta editorerik ez egotea ere posiblea, baina ni seguru nago gizakian bitartean segituko dugula historia kontatzen eta entzuten. Baina editorerik ez dagoen garai horretan, editorea bada filtro moduko bat. Bai. Orduan, edozerk balioko du, egongo da edozerk balioko duen garai bat? Uste dut ez, beti egongo da filtroren bat, beste modu batekoak izango dira. Izan daitezke, ez dakit, edo botereari interesatzen zaizkion filtroak, edo ez dakit, edo ekonomikoki norbaitek bultzatzen duena gailenduko da eta ez besteak. Alde horretatik, esango nuke, editoreak egotea badala irakurlearentzako mesede edo garantia edo lagungarri bat, ezta. Guk asko jasotzen dugu, eta batzuk esan dute, kak asko ateratzen duzu, eta haizu, guk ateratzen dugu, etortzen zenetik txukunena, eta ez dakit, bataz beste kontatuta ez dakit, baina etortzen zizkigun bostetik bat, edo nartzen dugu, eta besteak ez da, eta idazlea beti tratatu behar duzu, errespetuz, bai ondo idazten duena, eta bai hain ondo idazten ez duena, zeren horrek besteak adinako esfortzua egin du gehienetan, eta ahalegina, eta denbora pila bat, eta bere ilusio guztiak hor jarri ditu, ezta? Eta orduan ez ezkoa eman behar baldin badiozu, eman jozu, baina errespetuz. Aldenik eta min gutxien egin da. Bai, jakinda beti izango da mingarri, ezta? Ezin bestean. Eta idazle ondo idazten duen hori konsagratu samarra denean, asko zailtzen da zuzenketak egin alizatea edo iritzi eman alizatea? Ez ezko ematea bai zailagoa da, baina zuzenketak egitea, azken batean idazleak badaki lagundu egiten duela editoreak. Eta orduan idazle handiak direnak ere ondo hartzen dituzte iradokizunak.
Eta Xabier beste aldean dagoenean, ze kasu honetan, epaile eta parte izatea tokatu zaizu. Beste aldean zaudenean, zerbait idazten duzunean, saiatzen zara zure editore hori esateratzen beste editore bati kontra egiteko. Ez, idazteak beti dauka eskubidea kontra egiteko. Gainera, beira, zuk idazten baldin baduzu zerbait. Eta nik pentsatzen baldin badut, zerbait aldatu behar duzula, nire ustez, nire iritzia inposatzeak ez du balio. Saiatu behar dut zu konbentzitzen, zuk hori ikusi arte. Eta zure lana izango da, argumentoak ematea, nik konbentzitzeko ez hobea dela zure aukera. Eta, baina lan horretan, zuk badakizunean, bestearen lana zein den, zuretzat errazago izan daiteke editorea konbentzitzea. Zuk badakizu editoreak zein. Bueno, ez dakit, hori da polemista honak izatea edo izatea, eta ni ez naiz berezik trebea erretorikan, ez da. Nik uste hobea naizela bestearen arrazoiak entzuten, neureak ezartzen eta inposatzen baino, ez da. Horrek, akaso egingo zaitu editorean, entzuten jakitea importantea da, baina hitz egin dugu hainbat gauzataz, itxialditik ere pasatu gara, eta nahita hemen ez dago kasualitaterik, utzi dut azkenerako ez dizut galdetu ea zer modu zauden ere, aro berri honetan. Ni ondo. Zorionez, osasunez ondo dago, nire familiako horik ere ez da gaixotu. Eta alde horretatik kejarik ez. Lantokian gauzak pixka komplikatu zaizkigu, ekonomikoki ere jipoi handi xamarra izan da, baina bizirik gaude eta aurrera begira, eta etxaropentsu eta gogoz. Orduan pozik. Zuek biziko zenuten liburu saltzaile bertokoen eta Amazonen artean egon den, askotan jarri diguten adibide hori, ez da hemen libururik ezin saldu, eta Amazonek inoiz baino liburu gehiago saldu duela, ez? Badirudi honetatik ere, euskaldunok eta txikiok txikiago aterako garela eta handiago. Ez dakit, baina neurri batean gure esku dago. Esan dut, gure esku dagoen bezala, zentro komertzial handi batean erostea porruak edo zuri erostea porruak eginikan, jendearen esku dago Euskal Herriko bertako liburu dendetan egitea liburu erosketak edo Amazonen bidez. Hor uste duzu norbere aukera eta... Ez da norberaren aukera bakarrik. Norberaren aukera izateaz aparte, guztioi dagokigula horren aldeko giro bat sortzea, eta aginte ardurak dituztenei dagokiela baita ere, gure ekosistema kulturala zaintzea. Hau da, norberaren ardura izateak ez du esan nahi, beste batzuk ardura handiagoak ez dituztenik. Baina aldi berean, ez dut utzi nahi gobernuen eskutan euskal kulturaren salbazioa eta euskararena, eta euskaldun guztiok ere hartu behar dugu gure gain horren ardura eta hori aurrera eramateko lana eta konpromiso. Uste dut gai interesanten ere orain heldu garela, baina amaitzen joan behar dugula esan didate, orduanik Karmelerentzako galdera bat utziko dizut. Eta hasi orain dira, esaten dizut, plazer handia izan dela, eta Karmelerentzako galdera utziko dizut. Ni bertsolaria izan da, Karmele bera idazlea izan da, plazaratzerakoan bertsolariok gorputzez eta fizikoki plazaratzen gara, ez bertzotan egiten dugunean, eta asko hitz egin dugu zenmuga izan ditugun, emakumeak izan da, iritsi garen lekuetara iristeko, eta bertsolaritzan gure gorputzek zer eragin duten. Idazlea izan da, eta gorputza ikusten ez denez, liburu batean, esan dezagun, idazlearen gorputza ikusten ez denez, galdetu nahiko nioke Karmeleri zertan gorpuztu zaion berari batez ere, kristalesko zapai hori, edo diferentzia, emakumea izatearen diferentzia hori. Eskerrik asko. Oso, zuri. Galdera hori egingo diogu Karmeleri, hurrena nik berarekin izango dudan solasaldian, eta gustu baldin baduzue, hori ikustera ere gonbidatuta zaudete.